Hurrengo bideoan ikasiko dugu enpresek orokorrean ekoizpen prozesuak nola antolatzen dituzten eta zer hiru ikuspegi kontuan hartzen dituzten haien ekoizpen prozesuak diseinatzeko. Gizarteak eskatzen dituen beharrak gero eta handiagoak direnez, enpresak eta langileak produktu eta zerbitzu espezifikoetan espezializatzen hasi dira. Honela, langileen produktibitatea hobetzen joan da. Historian zehar produktuen ekoizpen kostuak murriztu. Langileak ekintza espezifikoetan espezializatzeak langileen arteko menpekotasuna sortu. Langile bakoitza ekoizpen prozesuaren zati batean espezializatu da eta denon artean produktu eta zerbitzuei balio erantzi handiagoa ematen saiatzen dira. Enpresak, beraz, langileen arteko koordinazioa eta produktu eta zerbitzuen ekoizpen eta banaketaren antolakuntza kudeatzen duten erakunde espezializatuak dira. Ondorengo diagraman ikusiko dugun moduan, enpresek natur baliabideak, lana eta kapitala erosten dute. Hiru ekoizpen faktore hauek inputak dira eta enpresaren ekoizpena bermatzen dute. Ekoizteko beharrezkoa dutenean, enpresek baliabideak eraldatzen dituzte bai eta amaitutako produktuei balioa erantzi. Amaitutako produktu hauek salmenta kanal ezberdinetatik banatu eta saltzen dituzte azken kontsumitzaileei. Prozesu hau hobeto ulertuko dugu adibide batekin. Nike enpresak zapatillak ekoizten ditu eta denborarekin running, training, mendiko zapatillak eta kaleko zapatilen ekoizpenean espezializatzen joan da. Zapatilla hauek ekoizteko orokorrean oihalak eta kautxoa behar dira. Ekoizpen makinak eta makina hauek kontrolatzen dituzten langileak. Haien ekoizpen prozesuetan oihal eta kautxo hau zapatilla espezifikoetan eraldatzen dute. Behin amaitutako zapatilla prest dagoenean, kontsumitzaileei saltzen diete, bai Nike dendetan, baita beste dendetan ere. Behin hau ulertuta, enpresek ekoizterako orduan erabakiak hartzeko dituzten hiru ikuspegiak aztertzen jarraituko du. Alde batetik, ikuspegi ekonomikoa daukagu. Hau da, azaldutako prozesuan etekin bat bermatzea. Enpresa batek normalean ez ditu ekoitzeko galderak ematen dizkieten produktuak. Horregatik genion aurreko bideoetan, enpresen diru-sarrerak gastuak baino altuagoak izatea dela enpresen helburutako bat. Bigarren ikuspegia, funtzional utilitarioa da. Bi hitzetan, balioa eranztea. Hau da, enpresen amaierako produktuen balioa, hasierako ekoizpen baliabideen balioa baino handiagoa izatea. Adibidera bueltatuz, oihalak eta kautxoa 10 euro balioa dute. Makinaren kostua 2 eurokoa bada eta langileen kostua 10 eurokoa, denon artean 22 euroko balioa edo kostua izango dute ekoizpen baliabideek. Baina amaierako zapatillak 60 eurotan saltzen dira. Eta kontsumitzaileek hori ordaintzeko prest daudenez, 38 euroko balio erantzia sortu dela esan dezakegu. Hirugarren ikuspegia teknikoa izango da. Zer teknologia eskuragarri daukagu? Eta ekoizpen faktoreak nola konbinatu izango da ikuspegi honen funtsa. Hau da, produktu eta zerbitzuak ekoizteko egin beharrak. Zenbaitetan, ametsak eta ideia handiak dituzte enpresek, baina haien teknologia ez die uzten amets horiek errealitatean bihurtzen. Horregatik, gaur egun garrantzi handia hartzen ari da ikerkuntza, garapena eta berrikuntza prozesuak, edo beste hitzetan innovazioak. Ikusten dugunez, enpresak gero eta espezializatuagoak daude produktu eta zerbitzuetan. Eta horregatik, kontsumitzaileek prezio altuagoak ordaintzen dute eskatzen dituzten beharrengatik. Teknologia berriak eta berrikuntzak balio erantzi hau ahalbidetzen dute eta horregatik da hain beharrezkoa ikerkuntza, garapena eta berrikuntza enpresetan. Hurrengo bideoetan ikusiko dugu zer teknologiak erabiltzen dituzten ekoizpen prozesuetan, bai eta enpresak ekoizterako orduan dituen gastuak zeintzuk dira.